unibertsitatean matematikak ikasten hasten zarenean, bat-batean zenbakiak desagertu egiten dira. Eta letrekin lan egiten da, eta kontzeptuekin, eta arrazonamendurako disiplina bada, pensamendurako, orduan badu komponente humanistiko bat ere bai. Zientzia puntu-puntuan, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Ongi etorri entzule Zientzia puntu-puntuan podcastaren 6. denboraldira. Matematika eta mitoak ditugu mintzagai. Zenbakiei eta formulei itxasitako mitoak. Mitoak eta sinesmenak. Jende askok gorroto ditu. Nien naiz bat ere abila. Listo endako da. Baina ez da trebetasuna berezirik behar omen matematikak ulertu eta ikasteko. Aurreritziak asko dira ikasgai honen inguruan. Mutilak neskak baino hobeak dira. Benetan, existitzen alda talentu matematikoa. Matematikako ezagutza garatzea jostatuz, mitoa ala errealitatea. Emozioak nola uztartu ikasgai honetan. Gaur galdera hauei guztiei erantzuten saiatuko gara. Matematikaren didaktikan aditua da Aitzol Lasa. Matematikaria da bera, etorkizuneko maistra maisuen irakaslea, dibulgatzailea eta idazlea. Aitzol Lasa, egunon. Kaixo, egunon. Zu matematikan doktorea zara. Gen berezi bat duzu, talentu berezi bat duzu? Persona batzuek gene matematikoa dute eta batzuek ez, hola da? Gogoan dut, badira ja hamarkada batzuk, ez da? Bersolaritzarekin gauza bera esaten zen. Gogoan duzuzuk hori, esaten zenean bersolariak jaio egiten zirela. Gerora demostratu da, bersotan ikasi daitekeela. Trebatu egiten zarela. Trebatu egiten zarela, eta badirela inkluso metodoak eta teknikak eta moduak eta ariketak eta jarduerak hori lantzeko. Beraz, matematikarekin ere aurreritzi berak egon daitezke, ez da? Matematikak sortzetiko gaitasunak direla. Konparaketak egiten hasita, hizkuntzen ikaskuntzarekin baita ere egin daiteke paralelismo bat, ez da? Hizkuntzak ikasi daitezke, bai, mundu guztiak ikas ditzake hizkuntzak, ez da? Gertatzena da, batzuk trebeagoak edo jaioagoak direla edo denbora gutxiago behar dutela ikaskuntza horiek egiteko. Matematiketan gauza bera da, azken batez. Bigarrena, matematika lotua dago zenbakiekiko trebezia berezi batekin. Nonbait horretan ere oker gabiltza. Bai, mito asko ere erortzen dira, matematikako karrerara sartzen denean jendea behin batxilergoa amaituta. Zenbakiekin lotuta dagoen disiplina bat izanagatik ere, unibertsitatean matematikak ikasten hasten zarenean, bat-batean zenbakiak desagertu egiten dira. Nola da hori? Eta letrekin lan egiten da, eta kontzeptuekin, eta arrazonamendurako disiplina bada, pensamendurako, orduan badu komponente humanistiko bat ere bai. Eta abstrakzioan oinarritzen da? Hain justu ere, patroiak bilatzea izan daiteke matematikaren zeregin bat, eta patroiak bilatzea da hain justu ere abstrakzioa lantzea, adibideetatik ereduak sortzea. Gaur egun kalkuluena ere beste mito bada, ze geroz eta gehiago softwareak ditugu. Ez bakarrik da kalkulagailua, baizik eta era guztietako ordenagailu programak lana errazten dizutenak, beraz matematikak lotzea gaur egun oraindik trebezia, zenbakiekiko trebezia olako miragarri batekin, hori ere modaz pasatuta dago. Guztiz. Erabat. Hirugarren mitoa. Honek ere badu berea. Terminologia kontua da. Arazoak eta akatsak. Akatsak txarrak dira. Hor bada kontu bat, eta oso bitxia da, ze inkluso kurrikulumetan eta dokumentu ofizialetan ere geroz eta gehiago agertzen dira halako terminoak. Matematiketan ez daude arazoak.
arazo bat da, ez dakit, zure etxean urarekin daukazun arazo bat eta iturgina etortzen denean arazo hori konpontzera, ez da? Eta geroz eta gehiago testu ofizialetan terminologia hori filtratzen ari da. Eta nik uste dut dela, hori, gaizki egindako itzulpenak eta nola denak elebiz izan behar duen gaur egun, bukatu dugu termino horietan hitz egiten. Matematiketan ez daude arazoak, matematiketan daude problemak. Eta problema beste gauza bada. Zer da? Problema bada, hain justu ere, zuk soluzioa bilatu behar diozun egoera bat. Ez da arazo bat. Beraz, ez dago akatsik, hor? Akatsak ez genituzke erabili behar. Erroreak egin ditzakegu. Eta erroreak beste gauza bat dira. Erroreak dira ikaskuntza prozesu batean, zuk dena ongi egitea hasieratik hori ezin duzu espero. Honen bestez, zuk ikaskuntza prozesu batean erroreak egiten dituzu eta errore horiek eramaten zaituzte ikastera. Akatsak egitea hori beste gauza bada, akatsak egitea izan daiteke, ez dakit. Justu ere elektrizista batek bere lanean sistema elektriko bat akatsez josita egiten baldin badu modu ez profesional batean. Beraz, gure hiztegitik ezabatu behar ditugu bai arazoak, bai akatsak, zoiek. Bai, erabat. Ze bestela, pensa, hizkuntzarekin berarekin lerratzen ari gara, bazuk lehen aipatu dituzun mito horiek guztiak elikatzen ari gara hizkuntzaren erabilera ez egoki batekin. Laugarren mitoa. Azkartasuna gaitasunaren sinonimoa dela pentsatzeko joera dugu. Zenbat eta azkarrago egin, orduan hobe. Beste anekdota bat horrekin. Duela urte batzuk modan jarri zen eskolaz kanpoko jarduera horietan abakoarekin kalkuluak egiteko jarduerak. Moda bat egon zen. Helburua justu zen ahalik eta eragiketa konplexu eta luze eta komplikatuak eta egitea ahalik eta denborarik txienean. Ahalik eta azkarren egitea. Ahalik eta azkarren. Eta gainera lehiaketa formatuan eta sariketa sistema batekin eta bar. Eta horre berriro zegoen funtsean gaizki ulertu bat oinarrian, ez da? Ze egia da, zuk matematikak ikasi nahi dituzunean, lehen hezkuntzan batez ere, abakoa oso aproposa da, eta eduki beharko litzateke kalkulagailua erabiltzen den bezala, abako txiki bat mahai gainean edukitzea beti kalkulo bat egin behar dudanean, pixka bat laguntzeko. Baina ez dugu pentsatu behar, hori bidarkatuz eta hori ahalik eta gehien komplikatuz matematika gehiago ikasten ari garenik, ez da? Hori ez da horrela, ez da? Beraz, abiaduraren eta azkartasunaren kontua, hoi bai dela akatsa. Ez? Akats bat, bai, ez da, planteamendu akats bat, izan ziteken, bai, hori bai. Bosgarren mitoa. Ezin zara sortzailea izan eta aldi berean ona izan matematiketan. Beste mito bat, zein justu ere matematikek zerbait baldin badute, bada imaginazioa ere erabili behar duzula. Horrexegatik problema matematiko bat ebazterakoan, zeinen garrantzitsua den, esate baterako diagrama on bat, marrazki on bat, eskema on bat egitea, eta askotan hemen Nafarroan bertan matematikako olimpiada egiten dugu DBH-ko bigarren mailako ikasleekin, baina justu ere matematikekiko gusto hori pixka bat lantzeko. Eta proposatzen dizkiegun problemak justu ere ez dira berez oso komplikatuak edo zailak, baina denek dute buelta bat. Zuzenki abordatzen baldin baduzu, erotu zaitezke, baina problematxo horri modu imaginatibo batean buelta bilatzen badiozu, ebazteko oso errazak izan ohi dira. 6. mitoa. Eta aurrekoarekin loturik, matematikak eta arteak ezin dute bat egin. Beste analogia bat egin dezakegu hor. Imaginatu bere emisea margotzen ari den margolari bat, ezta? Askotan egiten dira dokumentaletan halako sketxak, ez? Ikusten duzu hasiera batean, Picassorekin eta gertatzen zen, ez? Hasiera batean zelako zirriborroak egiten zituen oihalaren gainean, eta ondoren prozesu horrek nola eramaten dion aldatzera etengabean, ez? Margotu duen hori, eta ikusten duzu bukaerako emaitza hori, eta ez dauka zer ikusteko horik agian hasieran egin duen zirriborroarekin, ez da?
problemen ebazpen bat horrelakoa izan daiteke ere matematiketan. Zu hasten zara probatzen bide batetik, eta politena hori da, ezta? Konturatzen baldin bazara, hemendik ez noa ongi, eta baina ideia bat atera zait, eta ideia hori erabiliko dut beste modu ontara, eta problema baten ebazpena lortzen duzu, ezta? Eta gero, artearekin badira lotura gehiago, esate baterako kontzeptu matematikoak esplikatu daitezke artearen bitartez. Esate baterako zenbaki hamartarrak lantzen direnean, oso abstraktua eta oso esplikatzen zaila izan daiteke, zezberdintasun dagoen zenbaki arrazional eta zenbaki irrazional baten artean. Eta bada praktika polit bat, mosaikoak egiteko jarduera bat, eta zenbaki hamartarrak dituzunean, badakizu digituak izan daitezkela 0-tik 9, honen bestez hautatu ditzakezu 10 kolore, eta zenbaki baten garapen hamartarra daukazunean, besterik gabe esleitzen aldiozu zifra hamartar bakoitzari kolore bat. Eta joan zaitezke mosaiko bat egiten, trasladatuz zifra bakoitzaren balioa, kolore bat erabiltzen, eta argi eta garbi ikusten da, zenbaki arrazional baten kasuan patroi geometriko bat sortzen dela, eta daukazu bateselatu baten modukoa ateratzen da. Eta aldiz, pirekin edo zenbaki arrazionalekin gauza bera egiten baduzu, zarata besterik ez dago. Ez da inolako patroirik ikusten, dena da olako gauza nahas bat, ez da? Bagoaz aurrera, 7. orain. Mutilak, gizonezkoak, abilagoak dira neskak baino zenbaki kontuetan. Horretan, berriki, Gasteizeko fakultateko gure lankide batek, Albizua doktoreak, egin du tesi bat zoragarria abordatuz matematikaren irakaskuntza genero ikuspegitik. Eta oso irakurketa gomendagarria da. Elujar aldizkariak publikatu du artikulu formatuan. Baina justu ere mito asko erortzen dira. Eta esplikatzen ditu, baina justu ere eskola sistemaren barruan dauden hainbat joera, mito hori elikatzen dutenak, ezta? Ez daukatenak zehazki zer ikustekorik matematikarekin berarekin, baizik eta matematikaren inguruan sortzen den gizarte ereduarekin. Esate baterako egiaztatu du, irakasleek modu ezberdinean tratatzen dituztela ikasleak generoaren arabera matematikako klasean. Espektatibak ezberdinak direla generoaren ikuspegitik ikasle batzuekin eta besteekin. Olako mekanismoak esplikatzen ditu, eramaten gaituztenak gero pentsatzera mito hori dagoela. Gezurra dirudi garai hauetan. Hain justu ere lehenengo urratsa da horretaz ohartzea, ezta? Horregatik da lan importantean ikuste, eta horrek lagundu behar gaitu berriz formulatzera matematikako irakaskuntza bera, ze uste dugu hori ere beste mito bada. Beti uste izan dugu matematikak irakastea oso gauza neutroa dela, eta ez da hala, ez matematika neutroa ez delako, baizik eta matematikako klase hori gestionatzeko modua ez delako neutroa. Hori da zure lana ez, hori, erakustea. Besteak, bai. Horregatik, lan hauek guztiak ongi etorriak dira, ze laguntzen digute guri ere, hobetzen. 8. Emozioak ez dute laguntzen matematika irakasten. Egia da, problemen emazpeneko prozesu batek bai dakarrela emozioen gestio bat. Eta hori ere irakatsi behar da. Zein justu ere, ez naiz hasi hemen inongo momentutan esaten problemen emazpena erraxa denik, ojo, bai? Hemen badirudi matematikak ikastea erraza dela. Ez. Horrexagatik frustratzen da jendea, ez delako horrexa. Baina justu ere, gestio hori behar bezala egitea bai da importantea. Hau da, bai aztertu behar dituzu eta bai pensatu behar dituzu zeintzuk diren problema baten ebazpenean frustraziora eramaten altzaituzten pensamendu edo bideo horiek edo horiek bai landu behar dira. Barakizue, matematikak ez dute arazorik sortzen, baizik eta problemak planteatzen. Ez dago akatsik, ikasten laguntzen diguten erroreak baizik. Frustrazioa eta pazientzia falta lantzeko balio dute. Sormena artea bereak ditu lengoaia matematikoak eta errealitatea ikusten eta hausnarketa egiten laguntzen dute. Pentsatzeko modu bat, azken finean.
Honeraino gaurko gure atala. Zientzia puntu-puntuan, nupen egiten den zientzia kozinatzen saiatzen den podcasta. Izan ongi! Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz. Laguntzaileak Nafarroko Gobernua eta Zientziarako eta Teknologiarako Espainiako Fundazioa. Zientzia, Berrikuntza eta Unibertsitate Ministerioa.